Orain esango du euskeraz, orduan ba, eskerrik asko berriro guztioi. Eh? Behin eta berriro entzuten ari gara, udal honen gardentasuna apartekoa dela, eredugarria dela, saria irabazi duela eta bar. Gure esperientzia, sei hilabete luze bete direnean, ez dator bat EAJak egiten duen propaganda horrekin, naiz eta kanpoan saritu. Gu apurka-apurka ezagutzen ari gara, EAJak batzuetan praktikatzen duen gardentasun eskasa, eta baita ere Bildurekiko duen jarrera. Iragan udabaltzan Bilduk salatu zuen urriaren 28an eta azaroaren 15an eta 22an eskatu zuela informazio eta agerraldien organoaren deialdia. Udal gobernu taldeko zinegotzi batzuei azalpenak eskatzeko gai batzuei buruz. Eta iragan dira bi eta hiru hilabete eta ez dute deitu. Pasadan astean, EAJaren udal gobernu taldeko giza baliabideen saileko ordezkariak, PPek eta PSek eskatu dute organo horren batzarra eta aste on badago deituta. Hiru batzar gauzatuko dira. Gureak itxoin beharko dute ez dakigu noiz arte. Hau da, behin eta berriro jasan behar dugun tratu desberdina udal honetan. Gai hau larria da guretzat. Organo hau udal taldearen lana kontrolatzeko dagoen tresnarik gutxienetakoa delako. Eta hori ere uko egiten digute. Espero dugu organo honen presidenta berriak haize freskoa ekar eta jarrera alda dezala Bildurekiko. Hori da EAJaren erabateko gehiengoak eragiten duen politika gurekiko. Garaipenean prometitu zuten umiltasuna hitzetan geratzen da askotan. Jarrera hori ikusten dugu organo honetan eta ikusten dugu ere udal batzetan. Proposamen edo emendakin bat ere ez digu EAJak onartu. Hori dela eta, proposamen bat aurkeztuko do Bilduk Bilboko udaleko udalbatzaren aurreudi organikoa aldatzeko. Hain zuzen ere, 113. eta 114. artikuluak, zeinetan informazio eta agerraldien organoaren betekizunak eta antolaketa eta funtzionamendua legeztatzen dituen eta presidenteak deitu behar duen, baina ez du legeztatzen ze epetan eskatzen denetik deitu behar duen organo hori. EAJ okertzen ari da. Gehiengo absolutoa du donten legeari esker, eta botere absolutoa bihurtzen ari du. Gogoratzen diogu berriro 18 urtetik gorako 4 bilbotarrengandik baten botoa baino ez duela. Hautesleen 145%, erdia baino gutxiago. Eta Bilborako onena nahi badu, alderdi guztion parte hartzea eta aportazioak ezinbestekoak dira, Bildurenak barne. Eta auzo elkarte eta eragile sozialen parte hartzea egokia eta beharrezkoa da. Zergaitik zigor markaje hori Bilduri? Bilduren bildur da EAJPNV? Akaso ari da pentsatzen urrengo hauteskundeetan? Hori da gakoa, gako elektoralista? Zentzu horretan, salatu behar dugu iragan udal batzan, alkate jaunak izan zuen jarrera gure zinegotzikidea den Ana Etxarterekin. Azkuna jaunak defenditu zuen merkataritzaren autorregulazioa eta desburokratizazioa jaiegunetan dendak zabaltzari buruz hitz egin zenean. Ana Etxartek erantzun zion kontzeptu horiek bildurra ematen ziotela. Kontzeptuei buruz hitz egiten zuen, kritika politika egiten zuen. Zer esan nahi zuen alkate jaunak autorregulazioa hitzarekin? Akaso defenditzen zuen Bizkaiko enpresarioen presidenteak defenditu zuen bezala orain dela hilabete batzuk lan harremanen desregulazioa? Hori ez da Oianaren legea, indartsuenaren legea, horri bildur diote langileek.
Zer da desburokratizazioa? Akaso zerbitzu publikoaren privatizazioa? Hainbat eta hainbat urrats eman ditu udal honek zerbitzu publiko garrantzitsu batzuk privatizatzen. Jarraituko do horrela, hori da desburokratizazioa, horri ere bildur diogu hiritar askok. Ez du bildurrik bakarrik Ana Etxartek, bildun guztio gara kontzeptu horien bildur. Hori esan nahi zuen Ana Etxartek eta hori da kritika politika. Hori esatea eta defenditzea da beste eredu sozioekonomikoa defenditzea. Baina ezin da onartu alkate jaunak egin zion eraso pertsonala esanez a mi usted me da miedo y mucho desde el primer día que habló aquí. Hori ez da dotorea, hori ez da argudio politikoa, hori ez da politika. Hori denok merezi dugun errespetuari utz egitea da.